Kutsi, Marilotzi, aupa, ermitalarri! Aupa! Ze kontzertua gaurkoa, Zorionak, ermitalarri! Hoxe, zorionak eta aupa musika! Ara, orain, azkena bestia dute, Marimo. Bai? Aizue, txoritxo batek esan dit, kanta honetan sorpresatxo bat dagoela! Ongi pasa zen oso prest daude eta orain txauziko dira! Bai, prestak zaudete? Bai! Aurrera musikaria! Aupa, ermitalarri! Aupa! Thank you.